Iru, bi, bat, grabatzen. Gaur, etxean. Tolosaldeko datu energetikoak nahiko kezkagarriak dira. Hemen dauzkazue, adibide batzuk. Edo hemen bestela, edo hemen beran. Kontua da, behar dugunaren energia bikoitza ibiltzen deula. Eta gainea, erregai fosilan menpe bizigea. Horregatik, komeni da... Jo, ean, John! Zertan zabiltza? Hombre ba, energia konsumoa zizketan da zu etxe iritsi eta argi guztik pizuta. Ez alezu ikusten leiotik, nahiko argitasun natural sartzen dala. Hombre, jakindare ez diazuk aso egiten, zu guain lagundu nahi. Egin behar ez danan, adibide, argia zehata. Argia. Kontua da, denok etxean dauzkagun etxetresnek, haundiek eta txikiek, konsumoaren zatirik haundiena suposatzen dutela. Argiaren konsumoa bakarrik, etxeko konsumo orokorraren 118% da. Baina guk ledak dauzka bai joan. Hombre, balengo nere kuartoko aldatu imarri izan unan, Jon. Nun letxes eosi izan ditu, ze ledak ez dira hola eta hola izurratzen. Faltazun ze ziurtagiria. Ze ziurtagiria. Hoi eta batez... Zeratik izatezu hoi? Aizu, ba, erosin ditun, ba, mamergenak. Balengo nabitxua pasaziaten, kalitatezkok eroste espaldin baituzu, lehenago izurratzeaz gain, garesti goateatzei ala. Garrantzitsuak dira ziurtagiriak. Gailu elektrikoen C ziurtagiria, eta etxetresnen etiketa gorena. A plus. Plus? Plus. Nik zukaldeko kontu bakizkit. Makarroiak itea kontata jarri, frigorifikoa behin bakarrik iriki, lavabajilla saera milordez fregatu... Baina zea izia esaten. Lavabajilla saizatea txolloa da, eskuz garbituta 41 litro ur gastatzea, eta makinaz 12 besteik ez. Ni banoa, malaletxen jarri baino lehen, garbigailua eko programa jartzea, eta zuk esek izazu? Lo hartu baino lehen ipurdia moitu eta regleta hori itzaltzea, ze telebista ez da bai eukitzeak, ez du ezertako balio.